Ikusi duzuen N horixe dugu, erlatibozko perpausak egiteko gehien erabiltzen den menderagailua. Aditz laguntzaileari edo trinkoari lotzen zaio, zuzen zuzenean. Erlatibozko perpausek, izen lagunaren funtzioa betetzen dutenez, izenaren aurrean jarri behar dira. Jertxe gorria duen gizona, Bilbokoa da? Bai, haurtxoa besoetan daraman emakumearekin etorri da. Bai, sarreran berri ona eman digun emakumearekin. Euren atzean oiuka dabilen eska ez alda olatz? Bai, bera da. Musikarien instrumentuak antolatzen dituen gazteari deikari zaio. Ikusi ahal izan duzuen bezala, izen sintagma deklinatu egin daiteke. Maiz, nongo eta noren kasuekin gertatzen den bezala, ondokoa ezabatu egiten da. Halakoetan, ondokoari dagozkion kasu marka guztiak, N menderagailuari lotzen zaizkio. Jertxe gorria duena, Bilbokoa da? Bai, haurtxoa besoetan daramanarekin etorri da. Bai, sarreran berri ona eman digunarekin. Euren atzean oiuka dabilena ez alda olatz? Bai, bera da. Musikarien instrumentuak antolatzen dituenari deikari zaio. Erne ibili baina menderagailu honekin. Izan ere, perpaus osagarriek ere menderagailu bera erabiltzen dute. Olatzek prestatu duen egitaraua daukat. Seguru zaude? Bai, seguru nago. Zergatik? Ba, niena, oso seguru. Egitaraua hau Anderrek prestatu duen susmoa daukat. Anderrek? Bai, atzo Ander eta Olatz auzoko kafetegian ikusi nituen paperez inguratuta. Orain ulertzen dut. Olatzek prestatu duen egitaraua daukat? Olatzek egitaraua prestatu du. Loreak egitaraua dauka. Bi perpausetako egitaraua bat bera da. Olatzek prestatu duen egitaraua alegia. Ba, niena, oso seguru. Egitaraua hau Anderrek prestatu duen susmoa daukat. Anderrek prestatu du. Mikelek susmoa dauka. Horrelakoetan, ezin dugu esan, Mikelek daukan susmoa Anderrek prestatu duenik. Hau da, bigarren perpauseko objektua, susmoa, ez da lehenengo perpausean agertzen. Kasu horretan, Anderrek prestatu du perpausa, susmo sintagmaren osagarria da. Perpaus osagarria da beraz. Erlatibozko perpausetan N menderagailua perpausaren amaieran jartzen da, izen sintagmaren aurrean, eta gainerako osagaiak aurrera eramaten dira. Beraz, ezezkoetan, aditz nagusia eta beste osagaiak aurrean jartzen dira.